Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Berriozarko mendialdiari buruz hitz egiteko Lur Gil izango dugu. Eta ondoren, Ainhoa Egizabal dantza eskolako sortzaile den Ainhoa Egizabal izango dugu. Asteburu honetan, nazioarteko dantzaren egunaren harira egingo dituzten bi ekitaldieri buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1941 Bilboko Buenos Aires antzokia simbologia nazi eta frankista zapainduta, Hitlerren urtemuga ospatu zuten. Bezperako bando nazionalaren bateratzearen egunaren ospakizunerako, Berlineko Filarmonikak kontzertua eskaini zuen Bizkaiko hiriburuan, garaz jantzitako 100 musikarirekin. 74ko egun berean, Donostiako udaleko 4 zinegotzik uko egin zioten Frankok ezarritako bakezko 25 urteak ospatzeko egitekoa zen Te Deum elizkizunera joateari. Ospakizun horiek erregimen frankistak abiatutako propaganda operazioa izan ziren. Franco diktadorea gerraren irabazle ez ezik, bakearen bermatzailea agertzeko. Desobedientzia ekintza horrengatik, Manuel Valencia Remon gobernadore zibilak 10.000 pezetako isuna ezarri zion zinegotzi horietako bakoitzari. Hainbat urteren ondoren, 87ko apirilaren 20an, 70 asteren ostean, Euskal presoen sakabanaketaren aurkako itxialdia bukatu zen Donostiako Artzainonaren katedralean. 70 astez, 7 egunero talde berri batek ekiten zion baraualdiari. Orotara 600 lagun txandakatu ziren gose greba kolektiboan. Ekitaldi jendetsu batekin amaitu zuten itxialdia eta gose greba ibiltaria abiatu zuten. Erreleboa Itoizekiko elkartasuna taldeak hartu zuen Orbaizko elizan. 5 urteren ondoren, 2002an, 800 pertsona intsumiso deklaratu ziren Gernikako auzitegian. Lea Artibai eta Busturialdeko Euskal Herrian euskarazek abiatutako desobedientzia kanpainaren barruko ekintza izan zen. 10 kidek Gernikako epaitegian egin behar zituzten izapide judizialak ezin zirelako euskaraz egin sortu zen dinamika. Hizkuntza eskubideak bermatzeko abiatutako kanpainara 1319 lagun batu ziren ekainerako. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Zinemako emakume heroiak, El Calentito filma. Mendillorriko zibiboxean arratsaldeko 6tan, doan eta aurrez izena eman da. Egun berean, arratsaldeko 7tan Iturramako zibiboxean, Queer Cinema, Looking for Langston. Beste begira da. Egik Lartigoren La Familia Belier, Iturramako zibiboxean doan, aurrez izena eman da. Ostiralean, Puntos de Vista jaialdia, 6-9 urte arteko aurrendako lantegia, Objetos Fantásticos. Ponpeloko zibiboxean izango da, arratsaldeko 5:00 7:30, aurrez izena eman da 2 euroko sarrerarekin. Larun batean, beste hainbat ekitaldirekin batera, liburuaren mundu eguna. Txotxongilo eta antzezle antzerkia, El Gran Traje. Iturramako zibiboxean izango da arratsaldeko 6tan, 3 eurotan. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7:00, liburuaren mundu eguna. 18 urtetik gorakoentzako ahozko narrazioa. Hitzen lapurra, Dorleta Kortazarren eskutik, Kondestabele zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak ebeko kontrol ekonomikoko probak gainditu ditu. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondoren, Europak eskatutako defizit zor eta finantza zuhurtzia helburuak betetzen ditu. Argazki nagusian, jatorri migratzailea duen pertsona bat aurrentzako dantza jaialdia ikusten ari da Milagrosako Alfredo Floristan plazan. Honen titularrean, La Milagrosako biztanleen 125 migratzaileak dira. Beste leku batzuetan baino hobeto hartzen haute hemen. Etxe bat programak hainbat etxerik gabeko pertsona salbatu ditu Arantzadiko kaleratzetik. Eskuineko berrietan, Ameriketako estatu batuek Iran erasotzen dute eta bake negoziazioak zapuzten dituzte. Azpian, Maribi Espronceda, Argentinian errepresaliatua. Gantzdun ezurrak eta 2-3 labezo morro eman zizkiguten, baina jan egin behar genuen. Behan, 6.000 batxilergoko ikaslek hizkuntza eskolan maila ziurtatu nahi dute. Jarraian,
Sánchezek proposatu du Europar Batasunak Israelekin duen elkarte akordioa haustea. Azpian, Txumari Alfaro, Amonaren farmaziako naturopata hilda. Azkenik, exoeskeleto eraginkor bat birgaitzeko kanpaina. Goiko berrietan, horiz, Bartzelonak Victor Muñozekiko duen interesa gero eta handiagoa da. Bestetik, Raúl García de Haro, Kopako goleatzailea. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Erakundeek Nafarroan legez kanpoko matrikulazio merkatu baten gorakada salatzen dute. Etxe jabe batzuek 300 eta 600 euro artean kobratzen dute erroldatutako biztanle bakoitzeko. Erregistratutako helbideak bizilekuarekin bat etor daitezke edo ez. Irudi nagusian, Laura Teruel, Osasuna emakumezkoen taldeko jokalaria, Tajonarrondoko zelai batean. Honen lerroburua, Teruelek dio, damutzen naiz lehenago laguntza eskatu ez izanaz. Azpian, Lasok jaka zapaldu du eta bizirik jarraitzen du buruz burukoan. Eskuineko berrian, batzuetan konturatzen ez garen 24 zergak. Goiko berrietan, Txumari Alfaro aurkezle ezaguna hilda. Ondoan, ezpatek berriro talka egin dute herri berrin. Azkenik, 26-31 graduko temperaturak ostiralera arte. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Israel poliki-poliki hiltzen ari da preso palestinarrak. Juani Rishmawi hamarkadetan bizi izan zen Zisjordanian, palestinar batekin ezkondu ondoren. Islamiar argintariek espetxeratu zuten nazioarteko elkartasuna zigortzeko modu gisa. Argazki nagusian, Kopa jada Gipuzkoan dago festa baino lehen. Sevillatik ordubete berandu iritsi arren, Kopa Hondarribiako aireportuan lehorreratu zen honik, non Real Sociedadeko zale ugari zain zeuden, larunbat gauean finalean lortutako garaipen historikoarekin hasitako ospakizunekin jarraitzeko irrikaz. Tartean, Libanoko kronika. Su-etena ezin da baldintza hauetan mantendu. Ezkerreko berrietan, ilunpetik argirak Basa jaunen heriotzari erantzunak eman nahi dizkio. Azkenik, Beñat Erezuma, teknologian adituak dio, ikasleek kritikoak izan behar dute adimen artifizialarekiko. Euskal Herria irratiari dagokionez honela diote berriek. Gaurtik aurrera aurrez aurre egin dezakete 10.000 nafar inguruk euren paperak erregularizatzeko tramitea. Gaurtik aurrera aurrez aurre erregulariza dezakete euren egoera herritar askok. Zehazki, Hego Euskal Herrian, aukera eman zaie 30.000 migratzaile ingururi euren egoera erregularizatzeko. Horietatik 10.000 inguru hemen, Nafarroan. Pasaden asteartean, Espainiako gobernuaren ministro kontseiluak onartu zuen migratzaileen ezohiko erregularizazioa arautzen duen dekretua. Eskuineko berrietan, Goian, ikuspuntu jaialdia 20. aldiaren bila abiatuko da gaur. Gaurtik hilaren 25 egingo dute ikuspuntu jaialdiaren 20. aldia, hemen, Iruñean. Mikel Martí Freixas izango da zuzendari artistikoa aurrenekoz, eta hala ikuspuntu zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiak aro berri bati ekingo dio. Behean, Korrikaren 12. egunean Euskara Eskolak doan eskainiko ditu AEKak. Korrikaren 12. eguna iritsiko da asteazkenarekin. Hala jakinarazi dute aurtengo korrika antolatzen aritu diren AEKako kideek. Euskara gara leloari eutsi eta ordubeteko doako Euskara Eskolak emango dituzte. Euskararen unibertsora gerturatu nahi dituzte oraindik pauso hori eman ez dutenak. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Lur, zer moduz?
Eskerrik asko, ongi, gustura, asten eta aste potente honetarako prest. Astearekin hasteko, gaur Berriozarko mendialdiari buruz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, zer da mendialdia? Bueno, hemen Berriozarren BKE Mendi Eskolak egin nahi duen ekarpen bat da mendiaren munduari, ez? Badira, beste herri askotan ez, Nafarroan, Euskal Herrian halako mendiasteak, mendiaren inguruko jardunaldiak antolatzen dituztenak, eta leku batzuetan gauza batzuk nabarmentzen dituzte, beste batzuetan, gehienetan gure ustez ez, lorpen handiak nabarmentzen dira, eta gure ekarpena izan nahi du beste gauza batzuk nabarmentzea, ez? Ona ez dugu ekartzen alpinista izugarririk, baina bai jende normala, detailetxoak gauza guretzat garrantzitsuak egin dituenak mendia ardatz hartuta maila sozialean gehiago, ez? Eta hor zentratzen da mendialdia, ez? Ekarpen bat egin nahi dio mendian egiten diren jarduerei. Nola sortu zen ekimen hau? Duela, ja 5 urte izanen dira mendi eskola, generazio berri batek hartu genuela, bekaen bazen, aspaldi mendi taldea, lehenago ere bai Berriozarren Amigos de la Montaña, eta mendi taldeak izan dira Berriozarren, ez? Baina bai guk hartu genuela, perspektiba berri batekin, mendi eskola deitu genion, erakusteko eta elkarrekin ikasteko espazio bat izango zelakoan, eta hortik besteak beste sortu zen ere mendi ziklo hau antolatzea Berriozarren, duela 3 urte hasi ginen. Ez genuen egin nahi beste lekuetan egiten zen mendiastea, mendi jardunaldiak, beste zerbait nahi genuen, ez? Zerbait berria eskaini nahi genuen esan bezala, eta hortik sortu zen mendialdia, ez? Izena bera ere, itziokoak eta erabiltzen dira, baina hemen ere eskola mendialdea dauka izena, eta itzioko horrekin, hasieran hasi ginen gainera bakarrik euskaraz egiten hitzaldiak, lehenbiziko edizioan denak izan ziren euskaraz, itzulpen zerbitzua ere jarri genuen, eta gero moldatzen joan gara, ez dira denak euskaraz, baina hortik ere eman genuen ekarpen berri hori, ez? Lehenbiziko urtean hori landu genuen, uste dugu ere ekarpen polita egin genuela, eta urtez urte moldatzen goaz, eta ekarpenak momentuan pentsatzen duguna behar dela, hortik egiten dugu ekarpena. Nori zuzentzen diozue egiten duzuen ekarpen hau, badago publiko zehatzen bat, edo irekia da, guztiz irekia da denontzako? Bai, nahiko zabala da, eta bereziki Berriozarko herriari egin nahi dugu ekarpena, baina baita ere, inguruan ere mendian ibiltzen den jendeari, edo interesa mendiko kontuen inguruan, edo gai sozialen inguruan interesa izaten alduen edonori egiten diogu gonbite hori, ez? Gainera publiko aldetik, saiatzen gara ere, txikientzat, helduentzat, mundu guztiarentzat egiten, ez? Orduan, uste dugu gainera aurten ere, zabaltasun hori kontuan hartzen dela, eta edonorentzat izaten aldela interesgarria, ez? Guretzat daukan alde hona da, ez dela bakarrik, ez? Mendiko frikientzat, ez? Mendian kriston gauzak egite dituzten jendearentzat, edonorentzat da, eta interesgarri izan daiteke, ez? Edonorentzat. Egitaraguarekin sartu baino lehen, zuk aipatu duzu, ikuspegi sozial batekin egiten duzuela, hau, zer esan nahi duzu horrekin? Hasi ginenean ere, adibidez, mendi lasterketak modan daude azken aldian, jende asko dabil, gu ere, BKE Mendi Eskolan ere, gara 20-30 lagun mendi lasterketetan aritzen garenak, baina kontziente gara albo kalte izaten aldituen horrek, ezta? Osnarketa bat antolatu genuen, mendi lasterkari batzuen artean, maila handikoak ere, Oian Azkorbebeitia eta bar, eta horren inguruan hausnartu, ez? Ze onura ditu, ze kalte ditu, ze hartu behar dugu kontuan mendian goazenean korrika, lasterketek ze eragin duten, naturan, gure bizitzeko moduan, pixkat pentsatu, ez? Gauza horiekin. Klima aldaketarekin batera ere, glaziarrek izan duten atzerakada, ze eragin dagoen hor, pixkat perspektiba hori guztia mendia azkenean ere gizartearen oihartzun badelako, ezta?
horragoaz ere askotan gure estresak eta gure beharrak asetzera, ez? Ba, bueno, pentsatzeko ere mendia gure bizitzako beste esparru bezala eta respetatu beharrekoa, ez? Eta gure jarrerek ere eragina duten leku bat delako, ez? Orduan, ba, bueno, hortik arlo asko daude, ez? Mendiaren inguruan landu daitezkenak ikuspegi sozialetik eta proiektu asko eta interesgarriak ekarpen sozial hori egiten dutenak, ekarpen soziala, kulturala, artearen inguruan ere bai, ezta? Argazkilaritza, marrazkigintza, antzerkiare izan genuen joan zen urtean, gauza hola berritzaileak ardatza dutena mendia, baino oso perspektiba ezberdinetatik jorratzen dutena, ez? Hau da, eta niri pertsonalki iruditzen altzait oso interesgarri dela, ez? Ikustea alpinista hundiek egiten dituzten erronkak eta igoerak, zailtasun maila ikaragarrikoak, baina uste dugu hori motz geratzen dela, ez? Oso ongi dago eta gustora ikusten ditugu horiek, baino behar dela pixka bat gehiago benetan ekarpena egiten diotena gure gizarteari eta mendizaletasunari ere, beste gauzatxo horiek direla, ez? Edukiz badutenak beste zerbait. Eta gu hor zentratzen gara, ez dugu esan nahi beste ez dagoenik ongi, baina uste dugu falta dela ez beste hori eta gure ekarpena mendizale guztientzat hori da. Eta zergatik da garrantzitsua hausnarketa hori egitea eta aintzat hartzea mendia kirola zarago beste zerbait ere badela? Azken aldian eta bereziki pandemiaren ondorioz jende asko batu da mendira, ez? Oro har gutxinaka ere joan da hori gabe seguraski izanen luke gaur egungo jartzuna ere mendiak, ez? Jende asko, jende berri asko, ez da lehengoa, ez? Guk ere mendi eskola sortu genuenean jakitun ginen beste zerbait eskaini behar genuela, ez? Taldea bera ez da igandero edo hilabetean behin ateraldiak egiteko talde bat, baizik eta elkarrekin ikasteko eta formatzeko, eta gero bakoitza bere kabuz edo taldeka mendira joateko espazio bat, ez? Orduan, uste dugu horren bidez lortzen aldela errespetu hori, berezik mendiarekiko errespetua, bertan bizi direnekiko errespetua ere bai, ez? Azkenean, askotan hirietatik goaz mendira, gure beharrak asetzera, baina hor bada jendea bizitzen, hor bada beste ingurune bat animale eta bar bizitzen, hortaz ikasi eta errespetatzeko beharra badago, ezta? Sortzen direlako arazoak gero mendi inguruetan, eta kanpoan, hemendik kanpo ere bai, ez? Munduko beste lurraldeetan. Beraz, uste dut mendizale bezala gure ardura dela hortaz hausnartzea eta ahalik eta eragin gutxien egitea, ez? Geroz eta masifikatuago dagoelako, hala da, eta geroz eta respetu gehiagoarekin jokatu behar dugulako, ez? Eta hori, denon artean hausnartzea eta mahai gainean jartzea uste dut aberasgarria dela eta laguntzen duela, ez? Ari dira beste esparru batzuetan ere horrelakoak egiten diren espedizioetan ahalik eta eragin gutxien egiten, mendi lasterketetan ere bai, etiketa berdea sortu da, lasterketa markatzen dituenak, eragin gutxi egiten dutenak inguru giroari, ordan, horri guztia beste karpen bat, ez da. Egitaragoari begira, zer topatzen da mendialdian? Esan bezala, beste urtetan ere arlo ezberdina jorratu ditugu, ez? Hau da, alde batetik mendi modalitate ezberdinak, alpinismoa, eskalada, mendi lasterketak, eta gero gaien inguruan ere bai, ez? Zer den egiten dena esparru horietan. Eta baita formatuari dagokionez ere bai, ezta? Antzerkia izan dugu argazki gintzaren inguruko gauzak, hitzaldiak, proiekzioak, dokumentalak eta bar. Eta aurten beste formatu bat gehitu dugu ere, ipuin kontaketa, eta gero dokumental baten aurkezpena ere izanen dugu, hemen gu geuk egin dugun dokumentala, eta bidaien aurkezpenak eta hitzaldiak ere bai, ez? Beraz,
pixkate bariatua eta gustu guztietarako, ez? Nola aukeratzen duzue, aurten adibidez berrikuntza ipuin kontaketa, nola aukeratzen duzue, ipuin kontaketa bat jarriko dugu, zer inguruan ingo da, nork egingo du, nola aukeratzen da hori guztia, eta aurretik dagoen egitaro guztia, noski? Bai, lantaldetxo bat daukagu horretarako, eta batzuetan lehenago, beste batzuetan ja denboran larriago, baina elkarrekin hausnartzen dugu, ezta? Ze gauza interesgarri dauden gure inguruan, eta horiek ekarri gurera, ez? Lehenbizik, eta uste dut lehentasuna izaten dela, ikusi Berriozarren zer dagoen, ez? Berriozarko mendizaleek zer egin duten aurten, eta pixkat kilometro zeroko jarduera horiek ekarri, ez? Hasieratik egin genuen hori, hasi ginen mendi eskolan ere, pare bat bidai egin genituen mendiko eski egitera Islandiara eta Georgiara, eta esperientzia horiek karri genituen eta zabaldu herri osoari, ez? Hortik sortu zen ere pixka bat. Orduan aurten ere egin duguna hori izan da, ez? Ikusi Berriozarko mendizaleek ze gauza interesgarri egin dituzten, eta hor daude Raul eta Amaia Perun egindako mendi bidaia, eta hori kontatu, ez? Uste dugu ere hori zerbait beharrezkoa dela, ezta? Egin duzu, argazki politak ikusi ditugu, erakutsi orain guztiei eta kontatu, ez? Zer egon den horren atzean. Eta hori izaten da lehentasuna. Eta gero, hortik aparte Berriozarretik aterata, ze jarduera interesgarri egon diren, hildo horretan, ez? Eduki sozial batekin ekarpena egiten aldutenak, ez? Horiek mahai gainean jarri eta ikusi zer egiten aldugun. Ez dugu aipatu, baina noiztik nora da? Aurten apilaen 21-etik 24-ra, asteartetik ostiralera, 4 egun. Formatu ere aldatzen joan gara, aurreko urteetan astean jarduera bana egiten zen, aurten aste berean sartu ditugu guztiak. Probatzen goaz. Ea zer modu zaten. Badago egitaragoan jardueraren bat zuri bereziki interesa sortzen dizuna, edo uste duzuna publikoarentzako interesgarria izan ditekeena, erakargarriagoa agian? Bai, egia esan, kosta zaigu laura ekartzea, azkenean gauza interesgarri pila bat dago, eta aukeratutako lauak oso interesgarri giretzen ez, baina bai bada eta aurtengo antolatzean argi genuena zen ostiralean eskainiko dugun dokumentalaren aurkezpena. Xabier Andueza Berriozarko mendizale historikoa, oraindik ere mendian jarraitzen duena 82 urterekin, eta berak ireki die bidea Berriozarko mendizale askori. Ibilbideak prestatu, gidatu, eta oraindik ere mendiarekin harremana ez zuen jendea mendian hasteko gonbite hori eta erakutsi eta lan izugarria egin du alde horretatik, ez? Gaztea zenetik orain arte, aipatzen duen bezala, orain ja fisikoki ez du lehen zuen gaitasun hori, baina segitzen du mendian buelta txikiagoak egiten. Eta bere historia hori ekarri dugu dokumental batera, Ekina Aizkorbe bideogilearekin batera, bertakoa ere bai, azkenan denan genuen pixkat kilometro zero hortan eskaini, ez? Berriozarren ditugun baliabideak erabili azken finean. Eta Ekineren bidez, berak baduela gaitasun tekniko hori, ez, dokumentala egiteko, sortu dugu dokumental hori, berak ere Xabier Anduezak badu blog bat aspalditik egiten duena, pixkate berak ere hasi zuen blog munduan hori, konparaketa egin nahi dugu ere, gaur egun nola zabaltzen diren mendi jarduerak eta nola zabaltzen zituen berak. Eta uste dugu horre eduki polita geratu zaigula, erreferentea da Xabier Andueza ez bakarri Berriozarren, Iruñerrian eta mendizale munduan egin duen ekarpenagatik. Eta hori da, igual gure aurtengo ekitaldi izarra, ez? Omenaldi bat ere egin nahi diogu, egin duen guztiagatik, eta ostirala pixkat horretan bihurtu, ez? Isteko, aurtengo jardunaldiak isteko momentu polit bat, bere hitzaldi batekin ere, elkarrizketatxo formatu batean egingo dugu, berak kontatzeko, ez? Urte luze hauetan bizitakoa eta uste dut polita zanen dela. Ez da lehenengo aldia, antolatzen duzuela mendialdia. Nolako harrera izan da aurreko urteetan?
Ba oso ona, egia esan. Guk ez dugu aspiratzen ere, adibidez entzunaretoa erabat betetzera, gainera, saiatzen gara beste eremu batzuetara eramaten, ez entzunaretoan egitera jarduera guztiak, ez? Eta hasieratik bertatik formatua izan da Berriozarko elkarteetan egitea. Alde batetik, elkarlan hori, elkarteekin, eta bestetik, bertan sortzen den beste giro bat, ez? Gozotasun batean, ez da inotza entzunareto batean bezala, eta gero pintxopoteo batekin ere bai, ez? Peinek lantzen dute hori, hartzen dute bere gainlan hori, eta gustora, ez? Uste dut denentzat dela erakargarria horrelako elkarlan bat, ez? Peinak ere elkarteak betetzen dira kulture jardueraz, eta oso harrera ona izan dugu hasieratik Labarga elkartearen partetik eta Zuloalai elkartearen partetik. Gustora antolatzen dute eta giro oso polita sortzen da. Entzunaretoan ere egiten dugu urtean behin jarduretako bana, kalitatez azkenean ere ikusentzunezkoak emateko eta hor bermatzen delako beste kalitate bat. Eta aurten liburutegira ere ireki dugu lehenbiziko eguneko, Biharko ipuin kontalaria bertan izanen da, haiek ere gustora hartu dute. Eta egia esan, gustua ematen du urtero betetzen direlako, ez? Peinak noski aforo txikiagoa dute antzunaretoa baino, baino sortzen den giroa nire ustez oso ezberdina da, eta gero elkartzen gara denon artean, eta pozik gaude formatu horrekin, eta horrekin segitu nahiko genuke. Ikusten da, herriak ere erantzuten duela. Ze ekarpen egiten dio ekimen honek Berriozarko komunitatea edo Iruñerrikoari? Bai, egia esan bietara gainera, ez? Alde batetik Berriozarren tradizio handia dago ere mendizaletasnerako, eta adin ezberdinetako jendea, ez? Eta denak batzen gara. Eta bestetik Iruñerrian ere, nahiko ezaguna gara gure artean, bakoitza bere generazioarekin, ezta? Helduagoak beste herri eta auzoetako jendearekin ibili izan dira mendian, eta hor ere elkartzeko aukera oso ona da, eta gure generazio eta gazteagoak ere bai, hor elkartzen gara, ez? Azkenean mendian ere konpartitzen ditugun momentuak, hemen ere elkarrekin egoteko osnartzeko eta horrelako gauzak ikusteko aprobetxatzen dugu, eta jendeak eskertzen du, ezta? Berriozarkoak eta kanpokoak orain arte egon direnak oso gustora egon dira, eta uste dugu, jartzen duela mahai gainean zerbait berria, eta deno konpartitzen ditugun kontuak, ez? Beraz, pozik gaude sortzen delako, ez? Harreman hori eta giro polito hori bai. Herriaz gain, zuen ekimenak egiten du ekarpenen bat mendiaren ingurumenaren zaintzan, ekologismoaren inguruan, horren kontzientzia ere lantzen duzue? Bai, helburua da, jardura batzuek gehiago, beste batzuek beste gai batzuk, baina bai hori da beti ardatzetako bat, ezta? Eta esaterako Biharko ipuin kontaketan hori landuko da, Anaiet mendiaren inguruan egingo duelako, eta hor Kanal Roia bailaran dagoen makroproiektuaren inguruko kontaketa ere egiten duelako, ez? Beste urtetan ere landu izan dugu, eta uste dugu garrantzitsua dela, eta bereziki gai hori, adibidez Kanal Roiaren gai hori ekartzea, Iruñerriko ipuin kontalaria da, mendizalea gurekin ere izan dena batzuetan, eta saiatzen gara horretan bai. Lehen aipatu duzu, gaur egun COVID-az geroztik aldatu dela asko mendia, estresak kentzeko erabiltzen dugula, eta zer gertatu da mendiarekin? Zuek esango zenuketen modan dagoela mendilasterketak edo mendira joatea besterik gabe lagunekin, edo zer gertatu da hor? Bai, onerako eta txarrerako, bereziki onerako, esango nuke. Baina, bai, egia da lehen mendiarekin harreman oso gutxi zuen jendea, batu dela orain mendira, ez? Eta ez da lehen bezala, ni ere nahiko gaztea naiz eta ez naiz joan mendi talde historikoekin mendira, ez? Baina bai lehen mendian hasten zena, mendi talde batekin hasten zela, ibilbideak egiten haiekin, eta gero gutxinaka igual bakarrik, ez? Orain gehiago joaten gara bakarrik lagunekin, ez?
formakuntza hori gabe, ezta? Eta bueno, batzuetan horrek arriskuak izan ditzake, kalteak izan ditzake, momentu larriak arazoak izaten diren momentuan, ez? Orduan, aldaketa nabarmena izan nuke formazio gutxiago dagoela orain mendira joaten direnen artean, ez? Eta bueno, arriskua ez badago, arazorik ez da sortzen, baina egiten ditugu ere geroz eta jardura gehiago arrisku puntu bat dutenak, ez? Neguan, edo mendian ere leku teknikoagoak, oso politak direnak eta argazkitan oso politak geratzen direnak, ez? Orduan, horrek badu hor arazo bat, eta ikusten da geroz eta erreskate gehiago ere izaten direla mendian, eta gu zentratu gara mendi eskola deitzean ere, formazio hori ematera, ez? Lehen aipatu den bezala, ez dugu nahi, edo ez da gure bokazioa, ez? Mendi irteraldiak antolatzea hilabetero edo astero, baizik eta mendira ateratzen den jendeari formazio bat eskaintzea, ez? Eta antolatzen ditugu urtean pare bat formazio, alpinismoaren inguruan, autorreskatearen inguruan, edo dena delakoa, eta uste dugu hori garrantzitsua dela, ez? Mendian hasi den jendearen hasi zara, gauza oso politak egiten dutuzu, super ongi, baina formatu, ez? Saiatu formatzen ekiditeko arazoak eta bereziki zure ardurapean baldin badago jendeare bai, ez? Pixkate ardura hori kontrol batez eramateko, ez? Ze gero egia da arazoak sortzen direla lehenago edo beranduago, ez? Orduan, aldaketa bereziki hortik dago eta gure ekarpena hortik bai formazio horretatik eta bai gai hauek mahai gainera ekarri eta mundu guztia kontuan hartzeko mendian ze eragin izaten aldugun, ez? Hori da egin nahi dugun ekarpena nolabait. Mendia kontsumo huts bihurtzearen beldurra badukazue edo sinesten duzue hori ez dela gertatuko? Bai, hori hor dago eta bereziki mendi espedizio handiekin, mendi lasterketekin, edo bestelakoekin ere gertatzen da, ez? Orduan, bai, hori badago, dena den uste dut gure mailan eta gure inguruan gehiago dela disfrute hutsa eta partekatzea eta erakustea ere bai, ez? Horrek ere ez da dena gaizki, ez? Askotan ere esaten da, Instagramerrak ze arrisku hartzen duten hori ere ez dago gaizki. Hasierako garaietatik ere nahi zuten erakutsi egiten zena, Xabier Anduezak berak ostiralean erakutsiko duen dokumentalarekin, blog horretan erakutsi nahi zuen zer egiten zuen, ez? Eta segitzen du hori egiten. Hori interesgarria da eta garrantzitsua da ere bai, ez? Zabalpen hori. Orduan ez da dena txarra ere, ez dut katastrofiko jarri nahi, baina bai azkenean konsumismoak dena hartzen du eta mendia da esparru horietako bat hor dagoela talka horretan, ez? Eta hori ere landu nahi dugu, mendi lasterketen inguruko mahai inguru hori landu genuenean, hori bazegoen mahai gainean ere, oso ezberdina da, oso mendi lasterketa ezberdinak antolatzen dira ere, bai, batzuk dira, enpresek antolatzen dituztenak ere diru ateratzeko, eta beste batzuk herri bateko sorik antolatzen dituenak, atzo egon nintzen berako mendi maratoi erdian, eta izugarria da herria nola implikatzen den eta ze goza da, ez? Ze gustora mundu guztia bai herria eta bai kanpokoak bertara goazenak, ez? Orduan, eredu ezberdinak daude gaur egun kontrajarriak, ez? Kontrajarriak edo batera, ez? Eta, uste dugu gero ikusten dela zer den jendeak gehien disfrutatzen duena. Ekimenaren edo zikloaren antolakuntzari begira, zaila izaten da horrelako zerbait antolatzea, gainera urtero berrikuntzak bilatzen, eta ez dela soilik gauza bat estatikoa egonkorra hor dagoen urtero aldaketak bilatzen dituzue. Zaila da horrelako zerbait mantentzea urtero aldatzen eta antolatzen? Zailena da lehenbiziko urtea. Gero behin pixkate ritmo hartuta eta ez dakizkigun gauzak jakinda erresagoa da, ez da? Hartzen du ja ritmo bat, baino polita da. Azkenean
dira guri gustatzen zaizkigun gauzak eta interesgarritzat ditugun gauzak, eta horiek konpartitzea ere besteekin, ez? Orduan, bai, bada lana eta bada erresa ez da, ez? Dena antolatzen. Baina, bueno, gustora egiten dugu, egia da, gure bizitzan ere, bueno, denbora soberan ere ez dugula, eta azkenean beti larri biltzen garela, gauza batera edo bestera, eta bueno, kostatzen dela. Baina, bueno, jende desente gaude horretan, lanak banatze ditugu, eta jendearen harrera ere oso ona da, beraz, bueno, ez dugu gehiagik kostatzen, esan bezala lehen biziko urtean bai, gehiago kostatu zen, eta lan handia izan zen, beste bi hauetan, politagoa izan da. Bai. Antolatzaileentzako, azkeneko urte hauetan, prestakuntza hauekin, antolakuntza guzti hauekin, zer ikasi duzue? Bueno, bereziki, pixkat jendearen erritmoak eta gustoak, azkenean, ezin dugu guri gustatzen zaizkigun gauzak bakarrik antolatu, ez? Orduan, pixkat zein den jendearen eskaera hori, ez? Lehendik ere, mendi talde hartu genuenean generazio berri honek, esaten zegoen jendeak, ez? Antolatu behar da, mendi aste bat, bakoitzak bere ideiekin, ez? Batzuk nahiago dute gauza bat, ez da zu bestea, baina, joan gara ikusten, zer den jendeak ere gehien eskatzen duena, eta guk ere nola hor integratu dezakegun gure ustez garrantzitsua dena, ez? Orduan, komunitate hori sortzen joan gara, uste dut hori dela zailena ere, eta badago sintonia bat denen artean, ez? Antolatzaile eta ikusleen artean. Hori da, nik uste erronka handiena. Behin komunitate hori sortua, eta mendialdiaren zain dagoen jende hori sortua, gero erresagoa da, ez? Eta igual gehiago asmatuko dugu jarduera batzuekin, beste batzuekin ez, baino hizlariak eurak ere pozik hartzen dute, esan bezala, batzuek erresago dute horrelako zikloetan parte hartzeko, antolatzen diren mendi asteetan, ez? Alpinista handiak, eta horiek hitzaldi pila bat izaten dituzte, orkespen pila bat, ez? Egia esan, ona etortzen direnak, ez dituzte horrelako bozgorailuak eta horrelako gauzak, ez? Orduan, haiek ere oso gustora hartzen dituzte, haiek ere inplikatzen dira, eta azkenean ere, esan duan bezala, elkarteak ere inplikatzen direnez, eta mundu guztiak parte hartzen duenen honen antolakuntzan, ez? Orduan, hori da alderik hasieran alderik zailena, baina behin osatuta garrantzitsua dena, ez? Gainontzekoa da azpiegitura, ez? Eta horrek ere lana badu, eta kostatzen da, eta lana da, baina egiten da, ez? Komunitatea aipatu duzu, partaietza nolako izan da? Handitzen joan da, nola espero duzu aurten? Bai, ezberdina izan da ere, egunaren arabera, lekuaren arabera, baino hasieratik nahiko partaidetza polita izan dugu, ez? Gainera kontuan hartuta lehenbiziko urtean jarduera guztiak izan zirela euskaraz. Batzuk zalantza zuten eta egia esan erakutsi genuen egiten aldirela horrelako jarduerak euskaraz eta jendea bertaratzen dela. Eta beharra baldin badago, jarriko dugu aldi bereko interpretazioa, ez? Ez dago arazo hori, baliabideak behar dira horretarako, baina jartzen aldira. Orain ja mix bat bihurtu da, eta jendeak erantzun du leku guztietan egia esan, peinetan eta entzunaretoan. Egia da aurreko urteetan ostegunak bakarrik zirela, 3 ostegun segidan, eta horrek mugatzen du, azkenean ostegunetan zerbait duen pertsonak, ezin du ez baten, ez bestean, ez? Orduan aurten apustua izan da, aste berean egiteko, eta lehen igual, ostegunetan posible zuenak, 3etan parte hartzen zuen, orain igual ezingo du, aste arte guztietan parte hartu, baina uste dugu, zabaldu dugula pixka bat eskaintza. Eta espero dugu parte hartzea polita izatea. Esan bezala, ez dugu aspiratzen entzunaretoak betetzera, ez dugu behar, ez da hotzago iruditzen zaigu, ez? Eta gure apostua txikiagoa da, dena den irekia ez soilik Berriozarrera, ez? Jarpena aipatu dugun bezala, zabalagoa ere izan nahi du, ez? Baina,
ikusiko dugu, gaudenon artean gustora egonen gara eta listo. Pixkanaka bukatzen jungo gara, Lur. Bai. Zein da mendialdiaren etorkizuna? Nola ikusten duzue? Uste dut bide beretik egin behar dugula lan. Joanen gara hausnartzen ere gure artean eta ideia berriak sortuko dira. Jendea batzen bada ere ideia berriekin etorriko da eta hori da hau aberasten duena, ez? Azkenean zein den mendizaleen erronka edo ze gogo duten gauzak egiteko, hortik joanen da moldatzen mendialdea. Ez da ezer zurruna eta formatu ja betiko formatua duenik eta edukia ere moldatzen alda, ez? Beraz, beste urteetan ziur naiz ere joanen dela aldatzen, baina hildoa hartu du. Ez genuen finkatu ere lehenbiziko urtetik zer nahi genuen zehazki, baina egia da hartu duela bide hori, gai sozialak eta ekarpen egiten duten gauzak txartatu direla jarduera guztietan. Orduan, hortik segitzen dugu momentuz, orduan, hurrengo urteetarako ere uste dugu hortik joango dela. Gure ideia bat ere badugu hor buruan, ezta? Beka bat sortzeko mendiko jarduerak egiteko ikuspegi sozialarekin. Hor badira Tolosan eta Azpeitin okerrezpanago bekak mendiko jarduerak egiteko, gazteentzat bereziki eta oso ekarpen garrantzitsuak dira, bekari gabe aukera gutxiago dago horrelakoak egiteko, Xabier Ormazabal beka esaterako Azpeitin uste dut, ekibokatuko naiz, baina, eta horren bidez gaztek egiten aldituzte jarduera batzuk. Iaz etorri zen ona Ander Zabalza eskalatzailea, Nafarra, hemen gainera eskalada klaseak eman zituenak Berriozarren, eta beka horren bidez egin ahal izan zuen proiektu bat Eskozian bide berriak irekitzen. Orduan, horren bidez ere ekarpen berri bat egin zion eskaladari eta mendizaletasunari. Orduan, gure ideia da antzeko zerbaitekin ekarpena egitea, baino bide sozialetik, ez? Hori gehitzea. Hori proiektua da, zirriborro bat eta lantzen joan behar gara. Agian gero ez da ezertan geratuko eta beste bide batetik joko dugu. Baina, hortik jotzen ari gara orain, ez? Orduan, hori izan daiteke ekitaldi zentraletako bat eta beka horren bidez egindako jarduerak aurkeztu mendialdian. Bestela ere, beste dozen jarduera ere izan daiteke, eta irekia gaude gainera proposamenak jasotzeko. Edozeinek egin dezala proposamenik, egin duela zerbait guregana jo dezala eta baloratuko dugu. Ez bakarrik mendialdian, urteko beste dozen garaitan ere aurkeztu ditzakegu lakoak. Bukatzeko, Lur, zer esango zenioke mendialdia ezagutzen ez duen horbaiti? Alde bat etortzeko bereziki, ez? Eta ikusteko sortzen den giro hori, ez? Ez duela ikusiko Himalaian egiten den eskalada izugarririk, zailtasun handiko eskaladarik, baino gu bezalako jendeak egiten dituen gauzak ikusiko dituela, ez? Azken finean, Nafarroan, mendian ibiltzen garen gehienak gara lurtarrak, gauza normalak egiten ditugunak, batzuek zailtasun handiagokoak, beste batzuk ez hainbeste, baino etorrikoen jendea da jende normala, mendian maite duena eta jardurak egiten dituenak bertan. Eta gainera baduela ikuspegi sozial bat eta horiek lantzen dituenak mendian, ez? Bai bihartik hasita egindako ipuin horrekin eta kontaketa horrekin eta ostirala bitarte ere Xabier Andozaren dokumentalarekin. Badira gauza berriak, emozionatzen dutenak, burua ireki arazten dutenak eta uste dut mendizale orok ere behar dugula, ez? Horrelako gelditu, hausnartu gauza horien inguruan eta balioan jarri, ez? Aste azkenean ere, sustraiak dokumentala izanen dugu, hirugazte migranteren inguruan, eta horre ikarpen oso interesgarria dago, ez? Edo, esan bezala ostegunean ere, Raul eta Amaiak Perun egindako bidaian ere ikasteko gauza asko eta interesgarriak, ez? Beraz,
Ba, bueno, bereziki hori, burua martxan jarriko duela eta ekarpen politak jaso, ez? Ba, mi esker Lur etortzeagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, uste dute denataz hitz egin dugula eta hori, gonbitea luzatzea mundu guztiari etortzeko, ezta? Biharko bai ipuin kontalarirako gonbidapenak jaso behar direla liburutegian, aurretik, doan, denak ekitaldi guztiak dira doakoak, eta besteak dira libre, sarrera libre da, 5 minutu lehenago joan da aski da, aforoa bete arte izanen da, noski, baina erabat irekia dela, eta bueno, eta pintxopotea ere egonen dela gero denbora poli bat pasatzeko elkarrekin. Ba, mi esker etortzeagatik Lur, animo zikloarekin eta lan guztiarekin eta disfrutatu ezazula. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Bai, bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Aldaketa handirik gabe hasiko dugu astea. Igandekoaren oso antzekoa izango da eguraldia, baina temperatura pixka bat gehiago igoko da. Ostarte zabalak irekiko dira eta giroa eguzkitsua izango da, batez ere eguerdi aldera. Arratsalde gau partean hodeiak ugaritu egingo dira, eta baliteke han hemenka zaparrada trumoitsuren bat egitea. Haizea ahul ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuko da. Aste artean, hego-ekialdeko haizearekin temperaturak beste koska bat egingo du gora, batez ere Kantauri isurialdean. Gainerako tokietan ez du aldaketa handirik espero behar. Goizean goizetik zeruan urdina nagusituko da eta giro eguzkitsuaz goza ahal izango dugu. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira eta baliteke azken orduetan zaparradak eta trumoi ekaitza botatzea. Kaixo eta ongi etorri gurera, Inoa, zer moduz? Ondo, bai, eskerrik asko. Gaurkoan, zure dantza eskolaren inguruan hitz egitera etorri zera, eta laister ikuiko duzuen pare bat ikustaldiren inguruan. Horren aurretik, konta eguzu pixka bat, hobeto azaltzeko, zer den Ainhoa Gizabal dantza eskola? Bale, duela 5 urte sortutako proiektu bat da, eta mundu guztiarentzako ateak irekiak ditugu. Espazio polita. Nola sortu zen proiektu hau? Ni txikitatik hasi nintzen dantzan, 4 urterekin, eta handitzen joan nintzen bitartean, nire ilusioa handiena dantza eskola bat sortzea zen, eta nire familiaren laguntzarekin azkenean proiektua aurrera eraman dut. Zein izan da pixka bat 4 urtetatik urte pila bat pasa dira, zein izan da zure dantzaren bilakaero edo formakuntza edo zer ikasi duzu, zer irakasten duzu orain? Hasi nintzen Elizarrako eskola batean dantzan, dantza klasikoa, eta 16 urterekin Gasteizera joan nintzen, eta hor erdi mailako hezkuntza egin nuen, ikasi nuen, kontserbatorioan, eta hor bukatu nuenean, Iruñera etorri nintzen beste dantza eskola batera, eta 23 urte nituenean, proiektuarekin aurrera. Argi zenuen orduan txikitatik dantzaren inguruan ibiliko zinela? Bai, betidanik. Aurreskola batean nire amari esaten zioten, beti dantzatu behar nuela, hor nukala hor, zer. Eta 23 urterekin adingaztea da horrelako proiektu bat hasteko. Zer esan zuen jendeak edo zure familiak esan duzu lagundu zizula? Zein izan zen jendearen lehenengo erreakzioa?
baina bai kanpotik oso gaztea zara, ez? Horrelako proiektu bat egiteko zalantza horiek ere egon ziren, baina nire familia beti apostua niregatik bai. Eta zer du ona, hain gazte hasi izanak? Galdera ona, ez dakit erantzun hori nola egin, baina nik uste txikitxoekin daukadan harremana, nik uste askoz bereziagoa dela, ikusten didatelako nala gaztea, baina indarrarekin, bai. Eta zer eskaintzen du eskolak gaur egun? Dantza klasikoa, dantza garaikidea, dantza moderna edo urbana horrelako, gero, helduentzako baita ere baditugu dantza taldea. Eta aurten sartu dugu barre, igual entzun da duzuela, dela pilates, yoga eta baleteko fusio bat. Orduan, animatu dira jende pilo bat ekintzari dira. Eta eskaintza ere zabala denetarik daukazue. Bai. Nahita juntzera eskaintza zabal baten bila? Bai, nire intentzioa zen dantza klasikoa ematea. Baina egia da orain, muy txikiak baita ere dantza moderno edo urbanoa askoz gehiago gustatzen zaiela, gustatzen zaiola orduan, azkenean ireki bazara jendeak zer eskatzen duen, ez, egitera, bai. Badakit hau galdera oso subjektiboa dela, baina zer ematen dio dantzak pertsona bati? Nik uste, hitzekin esan ezin duzuna, mugimenduaren bitartez transmititu dezakezula, bai. Haserre zaudenean, edo triste zaudenean, edo pozik, bai. Esango zenuke dantza artea dela, kirola dela, biak ehuneko bat eman dezakezu banaketa horretan edo... Nik uste orain arte beti esaten zela bakarrik artea bat zela, baina orain ja biak. Esan nahi dut, azkenean bai arte bat da eta hor duzuna berezia da, baina esfortzu pilo bat egiten duzu, egunean ordu pilo bat sartzen dituzu, esfortzua nekatzen zara pilo bat. Forma fisikoa ere eskatuko du. Bai, hori da, bai. Nolako aurra dituzu edo, ze urtetik ze urtera edo zein da... Bai, 3 urtetatik aurrera izaten ditugu eskolan. Batzuk biterdi, baina normalean... Txikitatik orduan. Txikiak, bai. Bai, eta mundu guztirentzako hortik baitugu beste bi talde helduentzako, bai, eta gustora. Ikasleak, denetarik imaginatzen dut, 3 urtetatik aurrera, baina zerren bila datoz ikasleak? Gehienak dantza moderna, baina nik eskolara etortzen direnean eta nik ikusten ditudanean abeze kondizio dituzten, esaten diet, gomendatzen dizut dantza klasikoan sartzeko, ze dantza klasikoa nik esaten dut beti, ez la madre de las danzas, ez, bai, importanteena. Eta hortik aurrera hori ikasten duzunean, gero hartu dezakezu beste herramienta batzuk, bai. Eta zergatik dantza bat edo beste? Laguntzen dielako baita ere, adibidez, elastizitate asko dutenek, edo kondizio onak dituztenak, dantza klasikoa, gero ematen dizu teknika beste dantza batzuk errazago gorputzen sartzeko. Nolako izaten da eskolako egun arrunt bat? Bueno, beti ezberdina izaten da, Egun arruntik igual ez dago. Ez. Baina, gainera egun bakoitzean ikasle ezberdinak etortzen direnez, batzuetan oso txikiak, beste batzuk helduak, orduan oso ezberdinak, baina danak oso politak niretzako, bai. Zuk zenbat klase ematen dituzu astean? Astean, nizatzen naiz eskolan 3:30 eta ateratzen naiz gaueko 9:00. Bai, arratsalde guztiak. Eta gero goizean, adibidez barre lehen esan dizuen bezala, beste 2 talde ditut, orduan goizean ere egunean, astean 2etan eskolara igotzen naiz. Ordu asko, orduan. Eta nola kudeatzen da egunerokoan hainbeste ordu sartzea lanarekin? Egia esan, bukatzen dut astea oso nekatuta. Baina baita ere oso pozize da. Egun bakoitzean gauza berriak ateratzen dira eta txikitxoak motibatzen dira, orduan, Zer balio transmititu nahi izaten duzue, batez ere aurrekin imaginatzen dut? Nik beti esaten diet, eszenatoki batera egotzen direnean,
disfrutatu behar dutela egiten dutena. Ez badute hori egiten, niretzako da kristonpena. Osea, nik ez dut nahi astinatotekitik jeistea eta triste egotea, konfunditu direlako edo hanka bat alderantziz egin dutelako, mugimendu bat, hori, ni nahi dut, beraiek egiten dutena, pozik egitea. Eta zer gertatzen da hori lortzen dutenean, igotzen diren eszenateki batera eta disfrutatzen dutenean? Ni emozionatzen naiz pilo bat, bai. Hori esan nahi du, ongi egiten ari ditugula gauzak, bai. Dantzak lagundu dezake norberaren autopertzepzioan, konfiantzan, autoestimuan, nola ere egiten du? Bai, hori pilo bat, ze azkenean, dantza klasikoa gehienetan, adibidez, sartu behar dituzu ordu pilo bat, kontzientzia hartu behar duzu lan gogorra dela, orduan, hori baita ere da, rutina bat hartzen duzu, egunero gauzako betu behar dituzu, orduan, umeentzako oso ongi etortzen zaie. Berehala daukagu dantzaren nazioarteko eguna, eta horren arira pare bat agerraldi egingo dituzue. Zeintzuk izango dira? Bai, apirilaren 25, Lizarran dantzaren nazioarteko eguna ospatuko dugu, eta igandean 26an, Iruñara etorriko gara, baita ere Iruñako beste 5 dantza eskolekin ospatzera. Zer ikusiko dugu egun bakoitzean? Lizarran, dugu egitarau handia bat, ze goizean egingo ditugu plazaz plaza, dantza ezberdinak. Orduan egingo ditugu goizeko 11etatik ordu batak arte, plazaz plaza dantza ezberdinak, dantza garaikidea, dantza klasikoa, euskal dantza ere izango dugu, denetarik. Eta gero arratsaldean, Lizarrako kulturretxean egingo ditugu 2 sesio de dantzaz. Eta gero igandean, Iruñara etorriko gara, eta beste 5 eskolekin baita ere parte hartuko dugu. Eta hor, goizean izango da besterik ez, 12etan hasiko da, eta ordu batak terdiak arte, hor egongo gara dantzan. Orduan, larun batean okerrez banago Lizarran, egun osoa okupatuko duzu, herri osoa. Zuek bakarrik izango zarete Lizarran? Ez, beste 2 dantza eskola eta beste asoziazio batzuekin baita ere. Eta igandean baita ere, beste talde batzuekin. Nola gertatzen dira kolaborazio horiek beste talde batzuekin? Adibidez Lizarran, gure artean ezagutzen gara, eta azkenean esaten genuen Lizarran, dantzaren egun bat horrela egitea oso polita denez, hasi ginen ideiak botatzen eta horrela sortu zen. Eta Iruñan niri utzi zidan nire irakaslea, izan zena Lizarran zeukala dantza eskola, bere lekua utzi zidan, eta aurten da gure lehenengo urtea, parte hartuko duguna Iruñan. Zer du berezia dantza taldeak elkartzeak? Ikusten duenaren aldetikan zer dauka berezia horrek? Beste dantza eskolekin partekatzea guk maite dugun hori, dantza dena, eta beste dantza motak ezagutzea, eta bai. Badu garrantzia dantzak, ez soilik dantza, aipatzen dituzu, estilo asko lantzen dituzuela, badu garrantzia estilo guztietatik pixka bat kalera ateratzeak? Bai, hori bai. Zertarako da garrantzitsua kalera ateratzea? Jendeak ikusteko dantza mota asko daudela, eta gainera, nik uste dantza ikusten duzun momentuan, sartzen zaizula hor gogoak zuri ere ikasteko, edo bai. Kalera ateratzen bada ez da hori gertatzen? Baita ere, baina ikusten baldin baduzu, nik uste tentagarria dela, bai. Esaten duzue, dantza hizkuntza bat dela. Zuk esan zenunaren, ez? Egin ez duzunean, edo azaldu ez duzunean. Nola sentitzen da hori? Zer esan nahi duzue horrekin edo? Ni adibidez, niri gertatzen zaidana, eszenatoki batera egotzen naizenean, edo dantzan klasean musika jartzen dut, eta improvisatzen hasten naizenean, ditudan arazo guztiak ahazten ditut. Orduan, niretzako da terapia bat, bai. Zuk uste duzu zu bezala sentitzen dutela beste dantzariek edo beste taldeek kasu honetan? Bai. Eta
kolaboratzen duzu, bueno, kasu honetan, bai Lizarran pare bat alderekin, bai Iruñean beste 5 alderekin, aurretik badago lanketa bat elkarrekin, edo izaten da egunean bertan bakoitzak egiten du berea eta... Ez, hasten gara urtarriatik, Vale. gauzak antolatzen. Badago lanketa bat orduan horratzean. Kriston orduak sartzen ditugu hor, ikusteko aber nor hasten den lehenengo, gero bigarrena, gero zein parantzara joaten gara, bai. Kudaketa, orduan ez da erraxa izango, ze jende asko ongo da hor tartean, talde asko... Bai, eta ni hemen nahiago dut, Claro. bai. Eta gainera ikasle pilo bat, azkenean guk Lizarran 200 ikasle aterako ditugu, gero beste eskolatik beste 200, azkenean ikasle pilo bat egongo, ume pilo bat egongo dira, orduan hori antolatzeko ordu asko sartzen ditugu, bai. Eguna ere orduan agian erokeria izan daiteke. Bai. Baina, bueno, beste urtetan ere egin dugu, egunak oso politak eta jendea oso pozik atera da, orduan pena merezi du. Bai. Eta eskolak ezberdinak elkartzerakoan, edo zure kasuan, estilo ezberdinak lantzerakoan, estilo aniztasun horrek publikoaren ikustaldiak diversifikatzen ditu edo indargune bat erakusten du horrek? Indargune bat, bai. Ze zentzutan, nola da aniztasun hori indargune bat? Nik uste ikasleen artean, animoak ere, venga sartu aurrera, bai, animatzen dira beraien artean. Gertatzen da hori, askotan ikustea beste zerbait eta esaten zu, ostras, hori ere egin nahi dut edo... Bai, eta ni hau frogatu nahi dute, gustatu zaita hau eta frogatu dezakegu gero klasean, bai, halakoak ere gertatzen dira, bai. Asteburuko ekitaldi hauetarako ze giro espero duzue? Oso urduri gaude, ez dizut gezurtuko, bai, baino gogotsu ere bai, ze azkenean ikasleek badute erronka bezala daramatzagu, egun hau oso importantea da, orduan egin dugu lan pilo bat egun honetarako, orduan gogotsu, bai. Asteburu guzti honetan zehar, dena dira ikustaldiak edo badago lekuren bat jendeak parte har dezakeena? Lizarran bakarrik ikusteko, baino Iruñan bai kamiseta batzuk egin ditugu, ze elkartzen garen 6 dantza eskola, gaude sartuta Aizea asoziazioan. Orduan, dirua lortzeko egun hori egiteko eta ospatzeko, egin ditugu kamiseta batzuk, jendeak erosteko eta gurekin egun horretan dantzatzeko. Orduan, sortu dugu koreografia bat, gure sare sozialetan ikusi daitekena, eta hor bai, jarri dezakezu kamiseta eta gurekin dantzatu. Eta koreografia hori noiz egingo da? Behin baino gehiagotan egingo da? Egingo da behin. Bai, apirilaren 26 bukatzen denean, jarriko dugu musika eta hor dagoen mundu, ikustizun guztiak, ikusten duten guztiak, egingo dute dantza. Espero duzu jende asko animatzea kanpotikan hori dantzatzera? Bai, ze igo genuenean bideoklip jendea oso galdetu zuten pio, eta gu dantzatu dezakegu, eta ikasiko dugu dantzat, bai. Orduan, nik uste baietz. Ea animatzen duen, orduan, ea eguraldiak ere laguntzen duen hori garrantzitsua izango da. Baina, euria egiten baldin badu, beste plan B bat badugu. Bale, ados. Bai, Lizarran goizekoa bai ez dugula egingo, baina arratsaldez denez zinemetan ez dago arazorik. Eta hemen Iruñan egingo dugu Iturramako frontoi batean, Fronton López. Orduan, bueno. Ainhoa, zergatik da garrantzitsua dantzaren nazioarteko eguna ospatzea? Nik uste, egun hori, dantza guztiok ere ikusteko eta gozatzeko, baina nik esaten dut, adibidez, badago kirolaren eguna ospatzen dena, badago amaren eguna ospatzen dena, zergatik dantzaren eguna ez dugu ospatuko, ez? Nik uste gainera dantzaren eguna, dantza, mundu guztia egin dezakela, orduan nik uste hor animatu daitekela jendea gehiago dantzatzeko. Dantzak badu gizarte mailan, instituzioen mailan, administrazio mailan, aitortza nahikoa? Ez. Zer falta da hori aldatzeko? Nik uste laguntza pixka bat ere, edo
gehiago ikustea, osea, que se nos vea más, ez, osea, bai. Zure dantza eskolak edo asteburu honetan dituzuen bi ekimenek laguntzen dute ikustarazten, arreta hori zuere ganatzen eta dantza bisibilizatzen? Bai, pilo bat, jendea animatzen da, pilo bat, bai. Gaur egun, zuen proiektuan zeintzu dira erronka nagusiak? Bueno, dantzaren nazioarteko eguna erronka bat da, eta gero egia da urte honetan, ikasturte honetan egin ditugula ekintza pilo bat, adibidez, Gabonetan egin genuen El Cascanueces, Olentzerorekin kale-jiran dantzatu genuen, Erregeren kale-jiran ere dantzatu genuen, herri inauterietan ere dantzatu genuen, Korrikaren koreografia Lizarran ere egin genuen. Orduan baditugu erronka pilo bat, eta txikientzako hori motivazio bat da azkenean esaten diezu. Badokagu dantza hau egin behar duguna egun horretan. Orduan sartzen dira, motibatzen dira pilo bat. Eta zeintzu dira zailtasun nagusiak? Entsaioetan jendea konpromisoa hartzea, eta entsaioetara beti etortzea. Pertsona bat falta baldin bada, eta beste hurrengo entsaioetan beste pertsona bat, erokeria, entzako baino. Nola ikusten duzu eskolaren etorkizuna? Espero dut proiektu asko egitea, eta urte askoz gehiagotan dantzatzea, eta mundu guztiarentzako gure ateak irekiak izango dituela. Hau galdetu nahi izun, zenba jende dago eskolan ikasle bezala? Orain 250 ikasle, 55 esango nuke, eta hori urtero horrela, 200 eta 250 ikasleen artean. Osa, urtero mantentzen da gutxi gora bera, ez doa ez gora ez bera. Mantentzen da. Nahiko zenukete handitu eskola edo gustatzen zaizue ez izatea eskola handi bat edo maila hori mantentzea? Horrela nik uste mantentzen baldin bada, niregatik oso ongi. Bestela kaso lan gehiegi izango litzake. Bai. Eta, aipatzen zenuen proiektu gehiago egitea edo, ez dakit kontatu daiteken, baina badezue proiekturen bat buruan, asmoren bat? Bueno, orain udaran egingo ditugu udalekuak, ekainean txikientzako, 8 eta 11 urterentzako, eta gero abuztaian 12 eta 16 urterentzako. Orduan, niretzako hori baita ere erronka handia. Bai. Zer esango zenioke gazte bati, 8 urteko gazte bati edo 16 urteko gazte bati zalantzan dagoena esaten nola, gustatuko litzaidake, baina ez dakit ausartzen naizen, bakarrik ez dakit zer egin, zer esango zenioke? Frogatzea. Nik uste, kirol edo zein gauza frogatu behar direla, eta gero ja ikusiko gustatzen zaizun, ala ez, baina nik uste jendea animatu behar dela eta frogatu behar duela. Eta heldu bat nola konbentzituko zenuke? Berdin. Bai. Helduak animatzen dira, askoz gehiago ikuskizun bat ikusten dutenean. Gustatzen zaie giroa, akaso gehiago. Bukatzeko, Ainhoa, zergatik animatzen dugu jendea apirilaren 25ean Lizarrara joatea eta apirilaren 26ean Iruñara etortzea? Kriston lana egin dugulako eta txikitxoen ilusioa ikusteko pena merezi duelako. Mi esker Ainhoa etortzeatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen edo... Ez horrela, mi esker, eskertzen dizuet pilo bat. Behar dezunerako, hurrengo proiekturen bat martxan jartzen dezunerako, abixatu eta besoak irekita izango ditugu. Mi esker. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire autoelektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajama nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.